Silvioan egonik, kujueia. Luzaz bizi egon naiz, xibero barnean, ta orduan erreski hariko lanean. Esplikatu behar dut denen aintzinean, kusi bat dela enemin gainean, kusu eia deitzen dut maranta denean, kusu eia deitzen dut maranta denean. Hoi izan ahalitakek, zentako ez? Kujubeia da hola brikola, ez deus solako gaiza xenhe egiten ahizalaik. Zertan ari haiz bat kujubeiak egietan, gauza importantzia gabeko gaiza egiten. Maranta izan edo ez. Eta